Kriminologiaren Euskal Institutoa 1969-tik gaur egunera arteko torturari buruzko txostena aurkeztu dio Ollo kontseilariari. Ukrainiako gatazkatik Nafarroan desplazatuta bizi diren personek 400 euroko laguntzak eskatu ahal izango dituzte gaurtik aintzinera. Apiriletik aintzinera bajaren tramitazio telematikoa izanen da. Iruñak eta mutiloak haien udal mugarteak lotuko dituzte Luis Amigo ikastetxearen parean Taxoare Sadarreko bidegorriaren eta horrekin batera doan oinezkoen ibilbidearen luzapenaren bidez. Abian da jasangarritasun eskolaren programazioa urteko lehen hiruhilabeterako hondakinen kudeaketa eta berrerabilera ardaz dituena. Zangoza kaleko aparkaleku proiektuak egoilarrendako eta merkatariendako 346 plaza aurrikusten ditu lurrazpiko 4 solairutan eta baita gurutzeko plaza berrurbanizatzea ere. Euskal Nobela Beltzaren astea ospatuko da baztanen urtarrilaren 23-29.